24 o 48 horas, tal cual lo metes, lo recuperas, el 100%. Azalpen horiek entzunda erosi zituen emakume honek Eroski eta Fagorren lehentasunezko akzioak. Izatez, diru ekarpen bezala ezagutzen baziren ere, Adikaeko Euskadiko presidenteak salatu du, bankuen preferente gisa erabili zirela eta kalte bera egin dutela. Nos consideramos engañados y estafados por las entidades bancarias y por el grupo Mondragón. Engainatuta sentitzen dira eta Santiago Pérez Beltranen hitzetan iruzurra egon zen kontratazioan. Kontsumitzaileari 24:72 ordutan dirua jaso zezakeela esaten zitzaion. No dice expresamente que si no hay comprador no se puede vender este producto. Baina ez, horretarako akzioa norbaiti saldu behar zitzaiola, piramidearen iruzurra dela salatu du. 20.000-tik 40.000 kaltetura egon daitezke estatuan, guztientzat irtenbide bateratua eskatu dute legebiltzarrean.